Ia bi dokumentuen artean kopia figurak eta bi dokumentuen artean kopiatzeko eta, lehenengoa eukiko dugu bat irekita, ez? Bale, bigarrena, nondik elkarriko ditugun figurak eta, pues beti hemendik ireki behar da. Fitxategi, hemendik ireki behar da, derrigorrez. Zinduzue beste non batetik ireki, orduan ireki, nire kasuan... hemen dauka, adibidez hau, irekiko dutez, bale. Orain ditut hemen irekita, gogoratu Control Tab, egiten badugu, Control Tab sakatzean fitxategien artean mugitzen zarela, ez? Bale? Orduan, hau kopiatu nahi dut bestera, aukeratzen duzue, egiten duzue Control C, edo bestela, hemen daukazue goian, kopiatu. Control C, edo hemen, sakatzen duzue, eta ez joan, zehaztu erreferentzia puntu bat. Orduan, klik hau egitea azten zaizue beti, eta esaten duzue, ezin dela egin. Ez duzue azken klik hau egiten. Zeren batzutan nahi dugu kopiatu erpin batetik, edo leku zehatz batetik. Egin klik hemendik, orain bai dago portapapelesan, Control tabulador, eta orain Control V, edo hemen, itxatxi. Eta esaten dizu, non utzi nahi duzu hau. Hemen, eta jazta, hemen duzue, orduan, bateratu zuen fitxategiak, eta entregatu baten, dana elkarrekin. Venga, zaindu.